Kaixo eta ongietorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu. Lehenengo, Madre Coraje gobernuzkanpoko erakundeko teknikari den Unai Zabaleta etorriko da platora. Eta ondoren, Sortzeneko Marta Diezekin hitz egingo dugu. Orain, dena den, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1921 maiatzaren 12an, Emilia Pardo Barzan idazle espainiarra hil zen. Gainera, maiatzaren 12an ere, baina 1978an Tony Hawk patinatzaile estatubatuarra jaio zen. Horretaz gain, gaurko egunez 2008an, Irena Sendler Vartsoviako getoko aingerua hil zen. Eta urte bat beranduago, 2009ko maiatzaren 12an, Antonio Vega abeslari espainiarra hil zen. Pasa gaitezen gaurko lerroburuak ikustera. Hirurogeita lau koronavirus kasu berri atzeman dituzte azken egunean Nafarroan, Iruñerrian 17 kutsatze berri atzeman dira. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak hala behartuta bertan bera geratu da Nafarroan etxeratze agindua. Terrazak gaueko 10etan ixteko agindua ere atzera bota du. Gomez konsellaria Sazirrek sustatutako parke eolikoen proiektuak kaltetutako tokiko erakundekin elkartu da. 60 osasun zentrok bat egin dute segurtasunaren botoia sistemarekin. Nafarroak 2000 tona hondakin baino gehiago ibaietan amaitzea saiestu zuen azken urtean, hau da 250 zabor kamioi. Hezkuntzak Lanbide Heziketako matrikulazio kanpaina aurkeztu du Lanbide Heziketa etorkizunaren melodia lemapean. Txibite lehendakariak Euskara Bidearen egoitza bisitatu du. Ekainean hasiko dira San Francisco eskolako gimnasio berria egiteko obrak eta komunak berritu edo leihoak aldatuko dituzte beste 5 eskolatan. Errepide seguroga bat eskatuz nazioarteko garraio astuna A15era desbidera dezaten eskatzeko ostiral honetan maiatzaren 14an berriz moztuko dituzte errepideak 121 A errepide nazionalean Alkaiagan eta Uharteko Zokoarena biribilgunean. Nafarroko Udalen Federazioa jaiei eta udako jarduerei buruzko akordio alternatibo bat aurkeztu dio Nafarroko gobernuari. Nafarroko Kirolaren Institutuak 55 online emanaldi programatu ditu Nafarroko kirol jokoetan. Odiosas amadas hitzaldi zikloaren baitan Sabina Urrakak hitzaldia eskainiko du. Gaia Lidia Davis, el material viene a mí y yo trato de responder. Hau asteazkenean izanen da arratsaldeko 7 Kondestableko Zibiboxan. Jarrai dezagun asteontako agenda errepasatzen. Gaur, gure xaharrak antzezlanaz gozatzeko aukera izanen da arratsaldeko 7etan Nafarroako Antzerki Eskolan 8 euroko sarreraren truk. Gainera, gaur ere eta ordu berean, eman Zesarri Zesarrena liburuaren aurkezpena egongo da Katakraken. Gaur, baina arratsaldeko 7:30etan, Emak bakia baita film emanaldia eginen dute Nafarroako Filmotekan jatorriko bertsioan, hau da, euskaraz, gaztelaniaz eta frantsesez. Ostiralean bestalde, Dardara dokumentala ikusteko aukera izanen da Uharteko Kulturetxean arratsaldeko 7etan. Egun eta ordu berean, Joseba Sironek Nafar Erreinuaren defentsako sistema solasaldia eskainiko du Aranguren Ibarreko Kulturetxean. Bestalde, Bihotz taldearen kontzertua egongo da Sanduzelaiko Zibiboxean arratsaldeko 7:30etan. Ostiralean ere gainera, baina 8etan, eta Totem aretoan Bastardix taldearen kontzertua egongo da. Eta bai ostiral eta bai larunbatean arratsaldeko 7etan hasita, Jaso ikastolako ikasleek Simur musika jaialdia eginen dute Barneaingo auditorioan. Horretaz gain, larunbatean Itzal Magoaren eskutik magia ikuskizuna egonen da Iturramako Zibiboxean 4 urtetik gorako haurrentzat. 2 saio eskainiko ditu, lehenengoa goizeko 12etan eta arratsaldeko 6etan bestea. Larunbatean ere, arratsaldeko 5:30etan hasita, 6 eta 11 urte bitarteko haurrendako zianotipia eta marrazki zuriaren inguruko tailerra egongo da Kondestable jauregian 2 euroko sarrerarekin. Larunbatarekin jarraituz, Sortzenek Euskara Antzokira jaia eginen du Antsoaingo antzokian. 2 saio eginen dira, bata goizeko 12etan eta bestea arratsaldeko 5etan. Eta amaitzeko, larunbatean, arratsaldeko 7:30etan hasita, Unidad Alavesaren kontzertua egonen da Totemen.
Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak etxeratze agindua eta terrazetarako 10etako muga bertan behera utzi dituela dio. Argazkian, neurrien malgutzen honek kaleetan eragin txikia izan duela erakusten du. Horretaz gain, Nafarroako bi epaik hipotekei aplikatutako IRPH indizea baliogabetzen dutela jakinarazten du. Baita erizainen kolektiboak errespetua eta erantzukizuna eskatu dutela ere. Bestalde, Iruñeko hipika lehiaketak Navarra sumaren zigilua duela aipatzen du Notiziasek. Gai aldatuz, fibromialgia gaixotasun isilak emakume aurpegia duela jasotzen du azalean. Eta azkenik, futbolean Osasunak Kadizi irabazi diola nabarmentzen du, Budimirren 2 goli esker. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, epaileek Nafarroako etxeratze agindua eta terrazen ordutegi mugatuak deuseztatu dituztela da. Argazkian, murrizketarik gabeko lehen gaua irudikatzen du. Bestalde, Osasuna ez dela eramaten uzten azpimarratzen du eta irabazi egin duela. Gai aldatuz, Francisco Bustillo Nafarra Korsikako apezpikua izanen dela aipatzen du egunkari honek gaurko azalean. Gainera, udalerriek festekin zer egiten duten definitzeko denbora eskatu dutela ere jakinarazten du. Kulturarloan Iruña beltza Erresuma Batuari begira jarriko dela iragartzen du. Eta amaitzeko, edukiontzitik kanpo zaborra uzteagatik 100 euroko isunak ezartzen direla azpimarratzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak ostalaritzan finkatutako itxierari eta etxeratze aginduari uko egin diola dio titularrak. Argazkiaren bidez, Balimurfiko hildakoak erabat inuzenteak zirela nabarmentzen du egunkari honek. Bestalde, Israelek Gazaren aurkako eraso handiagoak iragarri dituela ere azpimarratzen du Garak. Gai aldatuz, lakoak erdiaskatasuneko erregimena bultzatuko duela aipatzen du. Eta azkenik, Karabali buruzagi afrokolonbiarrari eskaintzen dio tartea. Berria ikustera pasako gara orain. Titularra Nafarroan etxeratze agindua kendu dutela da, Auzitegi Nagusiak hala erabakita. Argazkiaren bidez, hiriek abiadura mantsotu dutela gogorarazten du. Horretaz gain, Erresuma Batuaren ikerketak Balimurfiko hilketek ez dutela justifikaziorik ebatzi dutela azpimarratzen du berriak. Gainera, Gaza beste behin Israelen bonpapean dagoela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Erik Jakak ez duela banakakoa jokatuko jasotzen du, perikarditisaren ondorioz. Eta amaitzeko, intxaurrondo intxaurraren ostopeko itzala euskaratu dutela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Justiziak etxeratze agindua atzera bota duela nabarmentzen du komunikabide honek. Gainera, Iruñean 2015ean sexu eraso bat egiteagatik gizon bat atxilotu dutela jakinarazten du. Eta azkenik, larunbatean, Palestinarren aurkako etengabeko nakba salatzeko Iruñean protesta eginen dutela iragartzen du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur ere, eguraldi aldakorra izango dugu. Goizean, hego-mendebaldeko haize zakarra nagusituko da. Zeruan, ostarteak ikusiko ditugu eta temperatura 18-20 gradu ingurura igoko da. Zaila izango da euria egitea. Eguerditik aurrera ordea, haizeak bat-batean eta zakar egingo du mendebal ipar-mendebaldera eta fronte bat iritsiko zaigu. Hodeiak ugaritu, temperatura jaitsi eta euria egingo du. Haizearen norabide aldaketaren unean bolada gogorrak eta oso gogorrak izango dira kostaldean. Eta bihar, ostegunean ere berdintsu jarraituko dugu. Goizean apenas egingo duen euria, baina arratsaldean giro goibela eta bustia nagusituko da. Zenbait lekutan baliteke euria sarri egitea. Egunaren lehen partean hego-mendebaldeko haizea nagusituko da, baina arratsaldean ipar-mendebaldera egingo du. Temperatura maximoek berriro ere behera egingo dute. Orain, Madre Coraje gobernuz kanpoko erakundeko teknikaria den Unai Zabaleta dugu gurekin platoan. Kaixo, Unai. Kaixo, zer moduz?
Osongi, eta zu? Hemen berriro ere pixka bat urduri, baina tira, egingo dugu. Bueno, konta eguztu pixkat, lehenik eta behin agian ez, gobernuz kanpoko erakunde hau ezagutzen ez duen jendearentzat, zer egiten duzuen Madre Coraje? Bai, Asociación Madre Coraje berez Andaluzian dagoen edo egoitza nagusia Andaluzian duen gobernuz kanpoko erakunde bat da, eta guk egiten duguna oso sinplea da. Pila bat gauza egiten ditugu, baina gure ekimen nagusia da bigarren eskuko dendak edukitzea. Orduan, bigarren eskuko denda horietan baditugu zenbait Espainia osoan zehar, eta hemen Iruñan badugu Zangozak kalean, 38an, badugu bertan bat. Egiten duguna da donazioak jasotzen ditugu, eta donazio horiek gehienak arropa, baina baita ere denetazko tresnak eta jostailuak eta denetarik dugu, horiek saltzen ditugu. Orduan, saltzerakoan lortzen dugun diru guztia beste proiektu batzuetara bidaltzen dugu. Orduan, laburki dira denda batzuk, bigarren eskuko denda batzuk, donazioak jasotzen dituenak, eta ateratzen den diru guztiarekin egiten ditugu edo kudeatzen ditugu beste zenbait garapenerako proiektu batzuk. Eta orduan proiektu horietaz ere zuek arduratzen zarete? Bai, horixe da. Azken finean egiten dugun lan batez ere Perun eta Mozambiken, baita ere hemen Espainian eta baita ere Nafarroan, azalduko dizut, baina batez ere Mozambiken eta Perun. Berez Perun egiten dugun gauza nagusia edo bada hezkuntzaren aldeko eskubidea bermatzeko ekimenak, adibidez liburutegiak sortzen alditugu komunitate batzuetan. Eta gero Mozambiken, baita ere egiten ditugu horrelako proiektua, baina batez ere ur saneamenduarekin harremana duen proiektuak eramaten ditugu. Orduan adibidez, putzuak sortzen ditugu, eta ez bakarrik sortu, baizik eta ere putzuen erabileran edo formatzen ditugu bertakoak. Eta orduan nola antolatzen zarete pixka bat, momentu honetan ez, pixkat bolondresak erakartzeko kanpaina bat abiatu duzue, eta nola funtzionatzen duzu? Bai, berez Andaluziatik sortu dute horrelako kanpaina bat, kontrajete energia positiboa, energia positiboa kutsa zaitez. Eta kanpaina honen helburua bada bolondresak erakartzea. Azken finean guk dendetan ditugun bolondresak egiten dute denetariko lana. Azken finean denda bat da, eta denda horretan daude zenbait rolez. Kudeatu behar dira jasotzen den arropa, baita ere egin behar da selekzio bat. Selekzio hori bada erabiltzen alden arropa edo tresna dendara eraman, edo bestela botatzen ez ditugu botatzen, ze birziklatzen ditugu. Asociación Madre Corajeren zutabeetako bat bada birziklapena, eta bestea bada bolondresak. Bolondresak edukitzea. Eta birziklatzen dugu ere. Orduan hori da egin behar den lan bat, baina baita ere kutxan egon behar zara, jendeari saltzeko. Baita ere egoten algara begiratzen ez, dena ongi joaten dela. Baita ere beti ditugu nolaiteko arazo txikiak ez, edo sutze txikiak ez itzali behar direnak. Orduan, bolondresak baditugu edo badituzte nolabaiteko rol pila bat. Oraintxe bertan adibidez, ikusten ari duguna da, egiten aldugulare bolondrez telematiko bat, edo horrelako etxetik egiten alden boluntaritzaren parte bat, eta bada adibidez denda arropa bat garenez, arropa denda bat garenez, egiten alduguna da Vinted edo Wallapopen edo horrelakoetan gauzak orduan bolondresa izateko ez zara bakarrik aukera bakarra ez da dendara etortzea, baizik eta etxetik ere bidatzen ezkizugu argazkiak eta zuk kudeatu salmenta horiek internet bidez. Orduan, horrelako kanpaina honekin egiten ari garena da jendea ez erakarri. Bolondresekin funtzionatzen baduzu, orduan, ez dakit gutxieneko ordu batzuk sartu behar ditu pertsona bakoitzak, ala nolabait mugatuta dago, baldintzaren bat dute behar da? Egia esan ez dago horrelako baldintzarik bete behar. Izan ditugu bolondrez batzuk, batzutan badaudela oso aktibo, lana ez dutelako ez, adibidez, eta lana lortzen badute, noski guk esaten dugu, hartzazu lana eta utzi denda jatoriko zara alduzunean. Gero baditu beste bolondrez batzuk, bai oso konprometituak direnak eta etortzen direnak beraien ordutan, baituzte beraien orduak, baina hala ere hori da dena hitz eginda, ezin dugu esan, egon behar zara minimo labordu astean edo, ez bakoitzak egiten du helduena, eta egia esan orokorrean
adineko jendea dela bolondresa, orduan jubilatuak eta horrela, eta dautela denbora horretarako, eta horregatik ere ari gara kanpaina honekin gaztedia edo erakartzen. Eta gaztedia ez dut esaten bakarrik 20 urtekoa edo horrela, baizik eta baita ere 40 urtekoa, ze azken finean gure bolondresen artean gehiengoak dira adinekoak 60 urte baino gehiagokoak, ze azken finean horrelako denda batean denbora sartzeko, denbora hori eduki behar duzu lehenik, ez? Eta nolabait zerbait jakin behar da, ala ez da behar lehenagotik prestakuntzaren bat, ala da? Egia esan ez da beharrezkoa prestakuntza sakonik, azken finean zuk sartzen zara eta prestakuntza hori egiten duzu lan egiten, ez? Edo prestakuntza hori prestatzen zara berez dendan hor egoten, orduan noski hasieran egingo dituzu rol errazago batzuk, baina gero zuk nahi baduzu noski hartzen dituzu beste nolabaiteko ardurak. Eta, kanpaina hau ez, pixkat indarra emateko bideo berezi bat egin duzu ere? Bai, horixe da. Gure Andaluziako kideek, baute motivazio oso handia, eta egin dute Latarambana deituriko musika talde batekin, beraien abesti bat egokitu dute, eta gure bolondresaren edo voluntaritzaren gaiara egokitu dute. Eta orduan bideo hori orain zabaltzen zabiltzate hori da pixkat ere asmoa? Bai, hori da. Bideo hori zabaltzen ari gara, batez ere jende berria eta jende gaztea ez erakartzeko gure dendetara, eta ez bakarrik dendetara, baizik eta internet bidez egiten ahal dugun horretara. Orduan, oraindik ez dugu egin ondorioak ez dugu oraindik atera, ze ikusi behar dugu jende gehiago sartu den denda guztietan, azken finean Espainia osoan zehar gaude, eta ikusiko dugu, baina bai egia esan, hemen Iruñan badugula bolondres pila bat. Ze ni gogoratzen dut 2019an ere lanean nengoela Asociación Madre Corajen, bertan gogoratzen dut nik askotan egon behar nintzela ere nire lanaz aparte edo nire proiektu ez aparte dendan ez, eta aurten ez da beharrezko ze badutugu pertsona pila bat bertan lanean. Baita ere baitugu jendea praktiketan, zenbait ikastetxetik eta laguntzen dute ere. Orduan nahiko ongi gaude, hala ere beti etortzen da ongi jende gehiago etortzea zergatik azken finean. Egiten duguna da giro nahiko polita sortu eta etortzen den jendea ez da etortzen bakarrik lanagatik edo laguntzagatik, egia dela laguntzen dutela asko, baina baita ere dugun giroagatik eta oso ongi gaudelako bolondresen artean. Eta orain COVID-aren guztionekin dendak itxi behar izan zen dituzten? Nola egin duzu ez honek? Berez ikusten dugu nola 2020an lortu dugun diruaren gehiena ez, izan dela beste urteak baino askoz ere muritzagoaz azken finean egon gara. Baina hala ere egia da guk deskonfinatu eta gero eta ireki eta gero bolondresak berriro oso azkar etorri direla laguntzera eta baita ere jendea oso azkar etorri dela erostera. Orduan, azken finean guretzat oso garrantzitsua da diru hori lortzea, ez gara enpresa bat dirua behar duela norbait aberasteko, baizik eta azken finean Perun eta Mozambiken egiten ditugun eta garatzen ditugun proiektu horiek finantzatzeko. Orduan, hori finantzatzeko behar dugu diru hau, eta azken finean gure ustez egiten ari garena da ariketa edo lan oso garrantzitsua bat komunitate horietan. Orduan, behar dugu diru hori. Eta ikusi dugu, naiz eta konfinamenduan noski ez dugun zer salduz itxita egon gara, bai berriro jendea asko etorri dela, bizkor etorri dela eta berriro funtzionatzen ari garela. Eta gian konfinamenduan sortu zen hori, orain internet bidez saltzaren ideia hori? Bai, horrela da, azken finean, konfinamendua izan da, zerbait oso zaila denontzat, baina baita ere ideia berriak sortzeko aukera bat. Eta ideia berri horien artean badugu adibidez Wallapop erabiltzearena, jende asko etortzen da Wallapopen ikusi gaituztelako. Azken finean ikustu duzu, badagoela hor ez dakit, jostailuren bat edo bizikletaren bat edo zuk ikusten duzu eta azken finean ikusten duzu bertan badagoela gauza gehiago eta orduan jende asko etortzen da. Ikusi dute bizikleta, baina baita ere ikusi dut gauza pila bat duztu dela, eta azken finean zuk plataforma batean bazaude bigarren eskuko produktuak bilatzen,
bertara joatea eta ikustea nola bigarrezko produktu pila bat ez dituzu, oso ongi dator. Eta baita ere ikusi dugu oso garrantzitsua dena, gure klienteak orokorrean bezero guztiak dira egunero etortzen direnak. Ze guri etortzen zizkigu egunero gauza berriak, donazio berriak, orduan denda dago rato guztian baiera datzen dize da. Orduan, berrikuntza konstante horrekin jendea etortzen da ea zer dagoen gaur berri eta ea zer ez dagoen berri. Eta konfinamendu eta gero ikusi dugu nola azken finean ikusi dugun aurpegiak beti dira berdinak. Noski ditugu bezero berriak, batzuk ez dira etortzen bakarrik etortzen dira behin eta listo, baina ikusi dugu nola denda ez da bakarrik denda bat, baizik eta bertan egoteko leku bat jende asko etortzen da, bertan geratzen da, hitz egiten lasai asko beste bezeroekin, ezagutzen dira elkar eta hori ere ikusi dugu mantendu dela COVID-a eta gero. Eta, denda honek ze ordutegi ditu? Denda normal batek bezala aldatzen? Bai, gutxi gora bera. Berez, astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 2:00 eta gero 5:00-tik 8:00 arratsaldean. Orduan badu, ordutegi normal bat, arrunta bat, denda baterako. Orduan, hori bai, ez du, bazoaz, nire ustez, aurkituko duzu irekita segurazki bai. Eta bestalde, bolondresek izena ematerako orduan, ezakit zerbait ordaindu behar da, edo zerbait eman behar da, kuotaren bat, ezakit bazkideak behar zara? Berez ez, ditugu bazkideak, baina lortzen dugun diru gehiena da dendarekin. Ez dugu dirurik eskatzen bolondresei. Orduan egin behar den gauza bakarra da, sinatu behar da bolondresaren agiri bat edo, eta gero ja marekoraji hartzen dugu segurua eta guzti, orduan berez ez dugu eskatzen ezer. Ze azken finean, hau ez da gobernuz kanpoko erakunde bat non jasotzen duen dirua, baizik eta donazioa jasotzen ditugu. Orduan, gure dirua lortzeko metodologia edo modua da donazio horiek dendan saltzea. Orduan ez dugu behar azken finean, gure bolondresak ematen digu ez laguntza, produktu horiek saltzen laguntzen. Orduan horrekin nahikoa dugu bai. Bale, eta orduan, norbaitek apuntatu nahi badu, nola egin behar du? Web orriaren bitartez, ala badago beste moduren? Jartzen web orrialdearen bitartez egiten alda, Marekoraje sartu Googleen eta bertan edukiko duzue. Baina askotan errazagoa da bertara etortzea, ez? Zangotza kalean, 28an dago Gaztediaren etxearen ondoan, adibidez. Eta, bertan etortzen atzarete, egongo gara hor Alicia da delegatua, Laura da beste teknikaria, bestela ni egongo naiz, orduan galdetzen duzu Alicia non dago, Laura non dago, edo Unai non dago. Eta bertan esango dizugu zer egin behar den, beste bolondresak hor daudenak ere aurkezten ditugu, zuek ikusteko giro oso ona daukagula. Eta nire ustez azken finean, modu hoberena da dendara etortzea eta galdetzea zergatik hortxe bertan gaude egunero. Eta zuen partetik laguntza guztia ongi etorria ez izango da? Bai, noski, beti badugu aniztasun nahiko handia bolondresen artean eta hori da bilatzen duguna, ez? Mota guztietako pertsonak etortzea, bakoitza berean aportatzea, ze batzuk badakite oso ongi Instagrama eramaten, beste batzuk badakite oso ongi kartelak egiten, beste batzuk dira oso onak bakutxan saltzen, bezeroen aurrean. Eta azken finean hori da guk bilatzen duguna, aniztasun hori ere ikustea. Eta bolondresek zer jasotzen dute, zer da gehien baloratzen dutena edo eskertzen dutena? Oraintxe bertan Instagramen adibidez ari gara bolondres bakoitzari argazki bat igotzen eta beraien ikusten duzu ere, Instagramen hartzen baduzu bai hori da. Eta bolondres bakoitzaren eskirapena baino gehiago bada beraiek zergatik egiten duten bolondres edo aktibitatea hau, voluntaritza hau. Eta beraiek esaten dutena da, azken finean, bestei laguntzea oso ongi dagoela eta horregatik egiten dutela, baina baita ere Marekorajen dugun giroagatik. Azken finean egiten ditugun gauza guztiak egiten ditugu batera, dendan egotea aparte baita ere egiten dugu zenbait ekitaldi, orain koronavirus kontu honekin gutxiago noski, baina egiten ditugu afariak, egiten ditugu azkariak eta azken finean da familia txiki bat bezala ukitzea. Orduan, nora animatuko zenuke bolondres gisa izan ematera? Egia esan pertsona orori. Guk bai adineko pertsonak ditugula gehienez, baina hala ere edozein etortzen alda, edozeinek galdetzen aldu, eta azken finean bilatzen duguna da, batez ere, agian pertsonak gazte horiek ez, etortzea bai ditugula ere.
eta azken finean edonor etortzen alda laguntzera bai. Eta azkenan ez direla ez, ordu asko bakoitzak alduena eman dezake? Horixe da bai. Horixe da bai, baditugu pertsona batzuk etortzen direla egunero, baita ere badugu etortzen dena bakarrik ostegunean arratsaldean edo asteartean arratsaldean edo pare bat ordu astelehenean goizean eta batzuk badute ez dutena ordutegia eta etortzen dira gaur atera naiz lanetik lehenago eta etorri naiz zuekin egotera eta badago zehoz ere egiteko poltsak eramateko biltegira edo behar baduzu jartzen nahi hor saltzen edo nahi duzuen orduan. Askotan baita ere bada hori, ez da ordutegirik behar ere, etortzen altzaete laguntzera nahi duzuenean. Bale, primeran. Ez dakit ja bukatzeko nik uste dut nahiko argi gelditu dela guztia, baina ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuken, zerbait gelditu zaigun esan gabe, ala? Ia esan dugu guztia, baina zerbait sakontzeko dena arbentzeko, bada hori jendea dendara etortzea. Batez ere ez bakarrik ditugun produktu guztiak ikustera, ditugulako pila bat gauza eta oso merkeak, soinekoak 3 eurotan eta horrela, eta dira soinekoak, zuk eramaten baduzu soineko bat, edo nik eramaten baduzu soineko bat dendara, bada erabiltzen alden gauza bat, lasai asko, eta 3 eurotan duzu. Nik eraman ditut horrelako arropak eta Zaran edo erositakoak, diruak balio dutenak, eta oso bai. Eta hori da gauza bat, jendea etortzea, produktuak ikustera, baina baita ere jendea etortzea, gure giroa ikustea, guk ezagutzera, eta nahi badute bolondrez edo egitera. Behintzat ezagutzera, kuskusiatzera, eta gero bakoitzak erabakiko du. Hori da bai. Mila esker. Zuei, berriro ere hemen egoteagatik, eta mezu hau edatzeko aukera izatagatik. Mila esker, eta primeran joan dadila. Berdin. Udalerrietako albistetara pasako gara. Eguesibarrekin hasiko gara. Hurrengo ikasturterako Eguesibarko Udal Musika Eskolan aurrez izena emateko epea zabalik da maiatzaren 21 arte. Bestalde, udalako programazioa jada eskuragarri jarri du udalak webgunean, eta bertan kontsulta daitezke jarduerak, irteerak eta izen emateko prozedimenduak. Agendari dagokionez, igande goizean 12:00 ipuinak eta hitzekin egindako malabare jolasak ikuskizuna eskainiko dute arte eszenikoetako aurrentzako programaren barne. Jarduera hau doakoa izanen da, baina lehenagotik izena ematea beharrezkoa izango da. Eta azkenik, igandean ere, baina arratsaldeko 5:00 zineklubaren lehenengo saioan Yesterday filma ikusteko aukera izanen da Eguesibarko Udal liburutegian. Jarduera honetarako sarrera ere musutruk izanen da, baina WhatsApp bidez lehenagotik izen ematea beharrezkoa izango da. Etxaurin, maiatzaren 14 arte, etxebizitzari buruzko inkesta bat betetzeko aukera dago. Udalak mesoiko etxearen inguruan zer egin erabakitzeko orduan kontutan izan nahi duena. Inkesta udalaren webgunean aurki daiteke, eta behin beteta udaletxean bertan entregatu beharko da modu presentzialean. Bestalde, maiatzeko asteburuetan Lurazpian izeneko erakusketa bisitatzeko aukera izanen da udaletxean. Larunbatetan, arratsaldeko 5:00 6:00 bisita daiteke, eta igandeetan goizteko 12:00 ordubietara. Nafarroako Memoria Institutuaren erakusketa honek Nafarroako desobiratze goiztiarrak erakusten ditu. Gainera, asteburuan ere, piztinak prestatzeko auzolanak eginen dira. Izan emateko telefono ala WhatsApp bidez abisatu beharko da. Eta azkenik, Etxaurin 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat ikastaroa antolatu dute maiatzaren 22-rako. Arratsaldeko 4:00 8:00 izanen da, eta mendian lehen laguntza ematen ikasiko da bertan. Izen emateak maiatzaren 18 arte egin daitezke udalean 5 euro ordainduta. Galarko zendean, larunbatean, 6:00 aurrera trikidantz taldearen kontzertua izanen da, dantzari eta kilikiz lagunduta Arlegi frontoian. Eta igandean, euskarazko berrera bizi antzerkia izanen da Getze udaletxeko plazan, edo euria eginez gero frontoian. Antzezlana goizeko 11:00 hasiko da. Iruñarekin bukatuko dugu. Iruñeko udalak obrak abiatuko ditu haur eta lehen hezkuntzako 6 ikastetxetan ekainean, ikasturtea amaitu eta gero. San Francisco eskolan gimnasio bat eraikiko da, Hegoalde, Amaiur eta Sanduzelain komunak berritu,
eta Iturraman eta Garzia Galdeanon leihoak aldatuko dira. Tokiko gobernu batzarrak 3 kontraturen esleipena onetsi du, guztira ia 750.000 euro obra horiek egiteko. Eta bestalde, demokrazia partizipatiboaren Iruñeko tokiko behatokiak lehen bilera egin du, eta udal organo hori eratzeko ez ezik bere funtzionamendua zereginak eta bileren aldizkakotasuna zehazteko ere balio izan du. Behatokia udaleko kideek Nafarroako gobernuak izendatutako pertsona batek eta gizarte ehunaren ordezkariek osatzen dute, eta udalerriko partaidetza esperientzien jarraipena eta analisia egiteko espazio moduan proposatu da. Iruñeko udaleko herritarren partaidetzarako erreglamenduan ezarritakoarekin bat, organo hori beharrezkoa da udal erreglamenduan aurreikusitako edozein partaidetza organo eratu ahal izateko. Demokrazia partizipatiboaren tokiko behatokia udalerrian izaten diren partaidetzako esperientzien jarraipena eta analisia egiteko espazioa da. Bai herritarren partaidetzako udal politika publikoen esparruan, bai hiriko edozein gune sozialetan. Helburua partaidetza bultzatzea da, partaidetza esperientziak harremanetan jar daitezen erraztuz eta haiek aztertuz, bidenabar lehendik dauden praktikak aberasteko eta izaera inklusibo eta integrala duten esperientzia berriak sustatzeko. Eginkizun hauek ditu besteak beste. Partaidetzari buruzko kontzeptuak eta irizpideak adostea. Hiriarentzako hizkera komun bat zehazteko. Herritarren partaidetzarako organo, mekanismo eta prozesuetarako lan sistemak aztertzea eta proposatzea. Partaidetza ebaluatzeko sistemak ezartzea eta herritarren partaidetzaren kalitatea ahalbidetu eta hobetzen duten jarduketak proposatzea. Bueno, hori ikusiko dugu aurrengo egunetan, baina agerikoa da nola egoera pizka bat edo erabat kafkianoa dela, hain zuzen ere, guk EH Bildun esaten genuen moduan guk aldarrikatzen dugu, beti ere Nafarroan eskuduntza guztiak eta guk nahi ditugun akordio eta sanitarioak diren erabaki guztiak martxan jartzeko ahalmena edo eskubidea izatea. Baina gaurkoan, agerikoa da, Madrilen hartu beharreko emergentzia egoera horren erabakia paraguaz edo euritako horrek ahalbidetzen duena da, toke de queda eta horrelako bezalako beste neurriak. Orain arte, Nafarroako gobernuak eta gobernuek esan baldin badute erabaki horiek nahiezkoak direla, pandemiari aurre egiteko batek galdetzen dio bere buruari, eta orain ja, horiek ez dira hartu beharreko neurriak izango. Horregatik, guztiarengatik, guk uste dugu, Nafarroako jendarteak ez dugula merezi pandemiaren aurrean horrelako ziur gabetasuna, eta guk espero duguna da beharreko neurriak hartzea, benetan sanitarioak eta osasunari begirako hartu beharreko neurriak jartzeko eskubidea izateko, zeren bestelan, aipatutako moduan, datuak guruntz joaten aldira eta okerrerantz. Azkenean, herritarrok sensazio eta egoera asko nahasten dira. Lehenik eta behin biktimak izan dituztenak eta COVID-en gaitzagatik hildakoak dituztenak, ziurrenik lehendabiziko hitzak izan behar dira doluminak helarazterakoak eta gure alkartasuna. Bigarrenik badago fatiga pandemikoa deiturikoa eta jendartea hilabeteak garamatz badara mazkigu horrelako egoeretan, gure askatasuna eta gure bizitza normala aurrera atera ezinean, eta horregatik horrek eramaten al du gizartea hor nonbait neurriak erlajatzera, eta hori kezkagarria da, hain zuzen ere neurriak hartu beharrekoak direla pandemiarei aurre egiteko, eta azkenik guk uste dugu jendartea arduran izaten jakin badakiela, azpimagarria da nola, batez ere gazteak, baina kolektibo pila nola
hilabete luze hauetan ardurarekin izan diren, ibili diren eta hartu duten pandemiari aurre egiteko neurriak, eta horri jarraiki, horrela jarraitzeko uste dugu nafar jendartea gaitasuna izango duela. Uda, guri gustatuko litzaizuke Nafarroako gobernuak eta baita ere gobernu orok esandakoa betearaztea. Gogoratu behar dugu nola esaten zuten, hasieran ekainerako, hor nonbait jendartearen gehiengoa txertatuta egongo ginela, eta gero joan dira hori aldatzen, txertoekin arazoak egon direla argudiatuta. Hortak gu Euskal Herria Bildu hasiera-hasieratik eskatu genuen patenteen liberazioa, izuzen ere horrek ahalbidetuko lukelako lastertzea txertatze prozesua, eta txertatze prozesu hori areagotuz eta arinduz gero, uda bestelakoa izango zen. Orain ja esaten dute abuztuaren azkeneko egunetara jomuga edo helmuga jartzen dela, eta hortaz, dudarik gabe ez da, ohiko uda bat izango baldintzak leundu ahal badira ere. Egoera honetan txertatze prozesua guk uste dugu berebiziko garrantzia duela gure etorkizunean, eta baita ere denbora, zeren ahalik eta lasterren egin gero eta hildako eta eritasun gutxiago egongo den, eta horrek ahalbidetuko du baita ere gure normaltasun soziala, askatasuna, eta baita ere dinamismo ekonomikoa ahalbidetzea. Horregatik gu txertatze prozesuaren aurrean eskatzen dioguna gobernuari da argitasuna, diligentzia eta batez ere Nafarroak dauzkan kapazitateak horrelako txertatze prozesu duin bat aurrera eramateko beharreko indar guztia jartzea. Ez zuzen ere berebiziko garrantzia duelako. Gogoratzen gara baita ere AstraZenecako lehenengo dosia jaso dutenek eta oraindik ez dakitenek 60 urte baino gutxiago dauzkatelako zein izango den instituzioek emango dieten erantzuna, baina guk espero dugu momentu honetan Nafarroako gobernuari, instituzioei eskatzen aldiogula eta eskatzen diogu efizientzia, efikazia eta hor nonbait indar guztia jartzea txertatze prozesu honetan. Jakina badela beldur hori, uste dugu, gauzak ez badira behar bezala kontrolatzen eta zuzentzen, diot norberak bere burua, eta bestetik ere bai, ez bada ordena pixka bat jartzen dagoen egoera honetan, ziurrenera, edo behintzat adituek ala diote, egun gutxi barru, gerta daitekena da, ikustea berriz ere, kasuen gorakada kezkagarri bat, ez? Diot ordena jartzeaz ari garenean ari gara, pixka bat nolabait ere ordenatzeaz dagoena eta ez izatea egun ikusten ari garena epaien esku gelditu den hori eta batzuek diotela baietz, bestek ezetz, askatasun fundamentalak zeintzuk diren eta eskubide fundamentalak zeintzuk diren kolokan jartzera arte, ez da. Argitzen ez den bitartean eta dakigula dela birusa gure artean oraindik ere badagoela, larrialdi egoera ez dela pasatu, eta oraindik ere ez dagoela behar bezain beste jende txertatua, herritarrei eskatu behar zaiena, nire buruari eskatzen diodan gauza bera da, ez? Oraindik ere, kontrolatzea, ibiltzea zuhurtasunez eta kontu handiz, eta beti ere, edozein gauza egiten ari direla, presente edukitzea hori bera. Oraindik ere, nahiz eta alarma egoera bertan bera gelditu den, birusa bertan jarraitzen duela. Birusak hemen jarraitzen du eta birusak jarraituko duela badirudi. Hortaz, udan ere bain, iazko udan buruan daukagu denok, ez? Nola ireki zen pixka bat ere orduko horretan egoera, eta alde egin ahal izan genuen gertura edo urrutirago, baina edo nola ere, pixka bat malgutasun gehiagorekin. Kontrolatzeko gai bagara eta egungo egoera hau ez bazaigu eskuetatik joaten eta ez bada gehiegi desmadratzen, pentsatu nahi dut, uda izan daitekeela, eduki dugun egoera baino pixka bat lasaixeago, baldin, eta ez bagaude beste olatu baten aurrean. Hori gure esku dago azken batez. Bien bitartean bizitzak aurrera egiten du eta ikusten dugu egoera normala bada ere, aurten
eskolatan izena emateko kanpainan aurrean gaudela maiatzan datorren egunetan, datorren astetik aitzin zabalduko da matrikula epea, izena emateko epea, eta ikusten ari gara, badirela zailtasunak, nolabait ere aurrera pausoak ematen jarraitzeko baita ere eskolan. Guk uste dugu eskola publikoak baduela berme osoa, eta kalitatezko eskola publikoa badugula, eta egoera honetan, animatzea izena ematera de ereduan, eta baita ere, euskarara gerturatu nahi diren horietan A ereduan, ezagutze aldera, gu guztiona baden hizkuntza, nafar hizkuntza den euskara. Beti defendatu izan dugu horrela, baina uste dugu instituzioetatik ere bai egin behar dela alegina animatzeko jendea eredu horietara, inmersio ereduan emaitzak egun hauetan izan ditugu izpide, hizkuntzak ikasten direla bertan zalantzik ez dago, eta egun Nafarroan berme osoa eskaintzen duen eredua badela ere bai. Hartara, animatzea familiak izena ematera, euskara irakasten eta euskara konpartitzen duten eredu horietan. Kaixo, Marta, zer modu? Ongi, eta zuek, mila esker, gonbidatzeagatik. Ongi baita ere. Zu sortzeneko kidea zara, ez da? Eta larun bat honetarako, nolabaiteko, ekitaldi berezia edo antolatu duzue, kontutan izan da aurten ezin izango dela sortzen jaia ospatu. Konta iguzu zer egingo duzue asteburu hontan? Gauza da hori, ja pasaden urtean ezin izan genuen egin, eta aurten ere ikusten genuen ezin izango genuela, sortzeneko ohiko jaia egin, baina bai ikusten genuen hezkuntza komunitatea elkartzearen beharra, ez? Eta, orain dela 8 urte inguruko sortzeneko proiektu bat berreskuratu egin genuen, eta, buelta bat eman diogu, eta aurten da planteatzen duguna maiatzaren 15ean, hurrengo larun batean, Antsoaingo antzokian egingo den jaia, ez? Planteamendua da, ikastetxeei, sortzenkide diren ikastetxeei planteatu genien, beraien ikasleekin saio bat egiteko aukera Antsoaingo antzokian, eta, 5 ikastetxek parte hartuko dute. Aforoarengatik 2 saio egingo ditugu, bat goizez eta beste bat arratsaldez. Goizekoa izango da 12 aldera eta arratsaldekoa 5 aldera. Eta, denetarik egongo da antzerkia, rapa, bertso saioak, dantza, ikastetxe bakoitzak erabaki duena egitea, ez, beraien ikasleekin. Eta imaginatzen dut, kontutan izan da ikasleek ez parte hartuko dutela, sarrerak azkar amaituko zirela, ala oraindik badaude? Baten bat badago, baina ia agortuak daude, así que oso pozik gaude, egoera honekin ez dakizun nola joango diren gauzak, baina, egia da aforoarengatik 150 baino gutxiago sartzen zirela antzokian, ia agortzear daude, osea que, pozik. Eta, zein da pixkat jai honen helburua? Jai honen helburua da euskara, ikasleak eta artea batzearen beharra eta ikustaraztea, ez? Guzti hori kalera ateratzea, ikasleek disfrutatu dezatela jai baten inguru, eta, beraien ikasketak eta kulturaren arloko ikuskizun bat egitea, ez? Ez dut komentatu, baina badugu ere sorpresika bat, pasaden urtean prestatu genuen, prestatzen hasi ginen jaia, eta azkenean ezin izan zen aurrera egin, baina bai pleura taldeko, musika taldekoekin, prestatzen hasi zirela sortzeneko abestia. Orduan aurten berreskuratu egin dugu,
eta larun batean bertan pues, joko dute Antsoaingo antzokian. Bai, anistasunez sortzen dela aurtengo abestia, eta beste bi edo hiru kanta gehiago. Orduan kontzertua ere egongo da. Hori da, musika momentuan ere, hori ez dela ere ohikoa gaur egun, orduan disfrutatzeko aukera izango dugu ere. Bueno, behintzat ez, ezagutzen dugun jaia ezin izango da egin, baina nolabait lortu duzu hor moldatzea egoera hontara. Bai, zaila izan da, zen azkenean, pues bueno, 5 ikastetxek parte hartuko dute guztioi zabaldu egin genien, baina egoera honek ez du batere errazten parte hartzea. Azkenean, beldurrak, neurriak, gu bai oso zintzoak izan garela segurtasun neurriak bermatzerakoan, horregatik antolatu duguna izango da barruan sartzen direnak ikusiko dute ikustaldi osoa, baina parte hartzen duten ikasleak kanpoan egongo dira. Zen aforoarengatik ezin dira denak barruan egon. Orduan ikusten genituen ikasle horiek kanpoan eta esaten genuen, bueno, pues beraientzako ere jai bat egin izan behar da. Orduan begiraleak antolatu ditugu, jokuak, eta ikasle hauek egongo dira Antsoaingo Udalitzeko plazan, bakoitza bere gunean, jolasten eta, bueno, pues disfrutatzen, ez? Horretarako, horrekin lotuta, bolondresak behar ditugu, azkenengo osoz deia egingo dugu hemendik, probestuko dugu bideo hau ere eskatzeko, zen, bueno, pues hori azkenengo momentura arte, pues jendea hor dago kilikolo, eta egia da, asteburu honetan kanpora ateratzeko aukera izango dugunez, pues badago jende asko kanpora doazenak, ez? Orduan, bueno, pues animatzen ditugu pues, parte hartzera eta sortzeneko jai hau aurrera eramateko pues, laguntza behar dugula ere. Eta bolondres hauek zer egin beharko lukete? Oso erraza da gehien bat bideratu, zen talde bakoitza egongo da begirale batekin eta bere irakaslearekin, baina kanpoan egongo direnez, bideratu egin dugu, prestatu egin dugu ibilbide bat, non alde batetik sartuko dira, hor utziko ditu bolondresak, hor hartuko ditu beste bat barrura sartzeko, eta kanpora bukatzen dutenean bere saioa kanpora ateratzeakoan, pues bolondresa horiek hartuko dituzte eta eramango dituzte bere gunera. Eta, bueno, gero ere salmenta mailtxo bat jarriko dugu, eta, bueno, pues horri biliko gara. Orduan, bueno, norbait animatzen bada, ez, jartzadia zuekin harremanetan. Hori da, ikastetxeak@sortzen.eus. Ea lortzen duzuen azken momentuan orain betetzea. Ziur lortuko dugula, azken momentuan beti jendea aurkitzen dugu prest parte hartzeko eta hori argi dugu. Eta bestalde, bueno, datorren astean, okerez banago ez, hasten da aurre matrikulazio kanpaina, eta horren inguruan ere, bueno, zuek ez, B ereduaren alde apustu egiten duzu eta eskola publikoaren alde. Hori da, horiek dira sortzenek dituen irizpideak, eta, bueno, aldarrikatzen duguna da sormenerako eta eraldaketarako bitarteak eskainiko duen hezkuntza, ez? Alde batetik, sentitu, pentsatu eta ekinez ikasle askeak sortuko dituen hezkuntza eta berdintasunean oinarrituta izango den hezkuntza, ez? Horren baitan, aurten nahiko matrikulazio kanpaina potentea egin dugu, zen alde batetik izan da sortzenek antolatutako kanpaina, gure aldarrikapenekin, baina bestetik ere nierekin batera antolatu dugun kanpaina, ez? Aurten ikusten genuen beste kultura batzuei eta migrantei hurbiltzeko beharra, ez? Ez aurten ikusten dugula, bueno, aurten hortik bideratu gara, beharra badator atzetik, baina aurten hortik bideratu gara, eta, bueno, alde batetik prestatu genituen bideo batzu, beraiekin, migrantekin eta ijitoen kolektiboarekin, beraien hizkuntzetan eta beraien komunitatearengan bideratuta. Gehien bat gure kontaktuen artean genituen ezagunak D eredua hautatu egin zutenak beraien momentuan, kontatzen zuten beraien esperientzia edo bizipoza, ez? Orduan, bueno, pues bideotxo horiek mugitu egin dira eta sekulako eragina izan dute, hori da iritsi zaiguna,
Eta bestaldetik, mahai inguru bat antolatu genuen 5 adituekin, non argitzen ziren pizka, D ereduaren inguruko zalantzak edo dudak dituzten gurasoengan, ez? Etxeko lanak, ingelesako nivelan nahikoa izango den edo ez, nola lagunduko nire seme-alaba, eta horren inguru, mahai inguru bat antolatu genuen eta oso polita atera zen, prestatu genituen gero bideotxo batzu ere, zabaltzeko, eta bukatzeko zonalde diskriminatuan nola ez, aurten ikusten genuen dauden herrietan errefortzu bezala eta beste herri batzuetan D-lerroa irekitzeko bultzada hori emateko bideotxo batzu prestatu genuen ere zonalde diskriminatuko ikasleekin. Oso polita geratu zen ere, parte hartzea izan zen izugarria, eta horren inguru ikusi beharko dugu, 15-etik aurrera, zer gertatzen den, bai. Baina behintzat pozik zaudete ez, egindako kanpaina horrekin. Pozik, lanarekin. Egoerak ez du gehiagoerako ematen, baina gu hor gaude buru belarri, argitu zeintzuk diren gure irizpideak eta gure aldarriak, eta gizartearengan bideratzea ikusten genuen oso garrantzitsua. Orduan, zer gertatzen den. Eta, zalantzak dituzten familia horiei, zer mezu bidaliko zenieke? Zalantzak dituzten familia horiei? Bai. Hurbiltasuna. Euskerak aberaztu egiten du soilik. Ni herriberakoa naiz, nire gurasoak Kaparrosokoak dira, eta bere momentuan erdaldunak dira, eta bere momentuan erabaki zuten ni D ereduan matrikulatzea, eta ikus nazazue, gaur egun nire lana eta dena doa euskararen inguru, ez? Orduan, hautatu dezatela D eredua, aberazgarria dela, anitza, hurbila, eta bere seme-alabentzako pari bat izango dela. Mila esker, Marta, utziko zaitugu, seguru lan gauza asko dituzuela orain egiteko. Bai, azkenengo momentuan, badakizu. Hitz egingo dugu beste egun batean. Mila esker. Zuei, nahi duzunean hemen egongo gara. Eskerrik asko. Ale, ondo izan. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.